Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mila esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Eso. Beitu, naztiek oso txarra, fama txarra esan dute beti. Baita gaur egun ere. Hitler eta bere bibotea eta bere bota luzeek ez dute empatiarik sortu inoiz. Batzuengan bai, baina orokorki ez. Eta esango nuke, ez dakit ni hemendik artean ez nintzen jaio, baina bere Gestapo indarrean zen garaian, bere gauzatxoak egiten, ez dut uste munduan zalapartan dirik eragingo zuenik oroar. Momentu batzutan agian bai, bestetan ez, baina momenturen batean hor egun goztien bereien gauzak egiten. Eta agian antzeko parezido gertatzen da gaur. Trumpen da empatia oso sinonimoak ere ez dira. Eta bere aiz, hasierako hilabetetan esan ezik, orain albiste berezirik ez du sortzen. Egun hauetan. Maten du normalistatu egin dela, eta ez, hortxe dago Gestapo txikia lanian, ez da? Bai, baina nik ustet diskrezioa ez dela, ez, horren arrazoia, baizik eta hainbeste eskandalu, ez, pilatzen dira, bataren bestean entzetik, ez, batak bestea solapatzen duela. Ba, beste bat. Eta esatezu Epstein, ez, Groenlandia, aiz bera, Trumpen aurrako ustezko atetatu... bai, zerrenda, Lucia. Iran, bai. Charlie Kirk. Bai, baina gaur, hitz egingo dugu, esan bezala, aizez. Feasible rhymes you can vision and feel. Conducted and formed, this is a hell of a concept. We make it hype, and you want us to print this. Shape plays on a fade, slice like a ninja, cut like a razor blade so fast. Other DJs say, damn, a rhyme was a drug, I'd sell it by the gram. Keep my composure when it's time to get loose. Magnetized by the mic while I kick my juice. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while DJ revolves it. Ice, ice, baby. Akronimoa da, ez? Espero. ICE, bai, ze jendea berotzen neko dira. Hot, balitza beto, ez? Bai. Berez, Immigration and Customs Enforcement, ez? Siglak dira, euskeraz itzultzen da immigrazio eta aduanen kontrolerako zerbitzu moduan. Baina egokiago eta argiagoa iruditzen zait, deitzea adibidez indarkeria arrazista instituzionalizatua, ez? Ba bai. Siglek ez dute ematen, hortarako, baina... Gestapo luzeegia da. Bai. Eta zuk esan dezun bezala, aizen berri urte hasieran izan genuen batez ere, ez? Aizeko agenteek Renegu hil zutenean, urtarrilaren 7 izan zen hori, eta handi gutxira, hilaren 24an, Alex Preti hil zutenean. Eta orain, esan dugun bezala, aiz itzali dela dirudi, ez? Pixkanaka desagertzen joan da titularretatik, baina... horrek ez du esan nahi desagertzen ari denik, alderantziz indartzen ari dela esan daitekez, kontratazioak handitu egin dira, geroz eta prestakuntza laburragoa daukate, ez? Eta geroz eta eraikin gehiago hartzen dituzte, ez? Detentzio zentro moduan. Eta martxoaren amaieratik aurrera gaina, aireportuen segurtasuna zarduratzen den TSA hori laguntzen, komatxo artean, laguntzen ari dira. Beraz, aiz ez da bilketa horiekin amaitu, eta ez da hasi ere. Ze 2025an gutxienez beste bi hildako izan ziren, aizen eskutik, ez direnak aipatzen, ez? Bata Keith Porter, 2025ko urte zaharrean, beraz, Renegut baino astebete lehenago, eta bestea Ruben Ray Martínez, 2025ko martxoaren 15ean izan zen. Egia da batetik, ze apretiren eta guden hilketan gertatu zena zen,
inguruan jende asko, beraz, telefono eta kamera asko grabatuta. zeudela, eta angelu askotatik grabauta geratu zela, eta agian beste bi hauek ez dira hain ezagun egin edo grabatu ez zitzelako, edo izan daiteke ere Keith Porter beltza zelako eta Ruben Ray Martinez hispanoa, ez? Eta beste biak txuri xamarrak, ez da? Bai, hori da, bai. Baina, 2025 atzera egin arren, ez ditugu hor topatuko, zerbitzu horren Erroak. sustraiak, hori da, eta ez da 2003an ere, ze orduan izan zen, 2002-2003an ofizialki George Bushek, edo bere administrazioak sortu zuela. Talde hau, eta esan bezala asko zatzerago egin behar dugu, 18. mendearen hasierara edo, 1700 urte inguruan, ze garai hortan esklabo patruiak antolatzen hasi ziren estatu batuetan, ez? Zertarako, esklabo beltzak zelatatu eta kontrolatzeko. Eta esan dugu estatu batuetan, baina berez estatu batuak oraindik ez ziren estatu batuak. Hori izan da. 1776an, ez? Oandikan urte desinte falta ziren independentzia lortzeko. Beraz, estatu batuarrak izan baino lehen ere, arrazistak. Bere gauzak egiten ziren, bai. Patrulla horiek, talde horiek osatzen zituzten gizonezko txuriek, ez? Ez esan. Bai. Eta esklabotzari ustea zuten helburu, ze azkenean esklabotza oinarri zeukan ekoizpen eta eredu ekonomikoa eutsi nahi zuten, ez? Eta saiestu nahi zuten esklaboak antolatzea, ez? Eta hori nola egite zuten, izuaren, torturen, bortxaketen eta jipoien bidez. Oso metodo Oikoak. Bai, eta praktikoak, zoritxarrez. Baina etzen esklaboetara mugatzen, soilik, ze esklaboak beldurraren bidez kontrolatzeaz gain eta ies egindakoak izatzeaz gain, askatasuna lortutako beltzak ere jazartzen zituzten. Hegoaldeko estatuetan, badakigu, hegoaldeko eta iparraldeko estatuetan aldea badagoela, bien artean, historikoki, eta hegoaldeko estatutan patrulla informal horiek pixkanaka finantzaketa publikoa lortzen hasi ziren, eta horrez esan nahi du, instituzionalizatu, ez, egin zituztela, eta horregatik Catherine Russell Brown, hori da Floridako Unibertsitateko arraza harremanen zentroko zuzendaria, garbi esaten du, esklaboen patrullak lehen polizia esklusiboki estatu batuarra izan zela. In my taxi cab, everybody's looking at me now. Like, who's that chick that's rocking kicks? Haze festa, Texasen. Bai, hasieratik. Baina, iparraldeko estatuetan ere antzeko gauzak egin zituzten, baina gaueko patrullak izan ziren poliziaren jatorrian. Iluntzetik aurrera edozein pertsona atzemateko eta aztertzeko eskubidea hartu zuten, beren gain, ez? Inorketzien eman, etzien horren zaigeratu. Eta edozein persona, esan dugu, baino... Edozein, Bai, edozein horren atzean, nagusiki beltzez eta jatorrizko herrietako kidez ari gera. 18. mendearen amaieran eta 19. mendearen hasieran, 1777an, ustez Vermont izan zela lehengoa, eta 1804an azkena, iparraldeko estatu guztiek esklabotza abolitu egin zuten. Ez? Eta ez, hor aldea izango da. Eta gainera, esklabo ibeslariek iparraldean, ez, lortze zuten askatasuna. 1854 arte behintzat, gero ikusiko zergatik. Baina horrek ez du esan nahi berdintasunaren paradisua zenik, hau da, askatasuna lortze zuten ofizialki, baina gaueko patrullak harrapatuz gero, Claro, ez da gauza bera, esklabo eta beltza. Esklabo izatea, baina beltza, horri okerrago izan daiteke. Bai, askea batez ere. Batez ere, askea. Bai. Eta gaueko patrullaiek, hasieran insignia soil batzuk eramaten zituzten, ez? Bereiek diseinatutako insignia propio batzuk sortu zituzten. Baina bere hasi ziren
horre zuztekoa, makilak eta borrak erabiltzen. Hombre, Bai. beste klasiko bat. Bai, hori da. Eta hegoaldeko estatuetan bezala pixkanaka instituzionalizatzen joan ziren, eta adibidea daukagu Bostonen, ez? Hiriko agintariek eguneko patrulla bat sortu zuten, 1828an, gauekoaren osagarri moduan, eta 1854an, lehen aipatu dugu data hau, esklabo islarien legeak horrek babestuta, bi patrullek bat egin zuten, eta Bostongo polizia departamentua, gaur ere izen bera daukana, sortu zen, ba hori, gaueko patrulla hasiera extraofizialez, hori, eta egunekoa batuta. Esan dugu hori, 1854an esklabo islarien legea onartu zela, bueno, berez legea idatzi 1850an idatzi zen, baina bete-betean 1854an jarri zen indarrean, eta lege horrek iparraldeko estatutako bizaleak behartzen zituen hegoaldeko esklabo ieslariak antzeman eta jabei itzultzera. Eta gainaz zigor gogorrak aurrik usten zituen ieslariei laguntzen zietenentzat. Beraz, aipatu dugun hasierako desberdintasun edo iparraldeko egoera hobe hori, lege honek bertan bera utzi zuen. Bai. Eta beraz, hegoaldeko naiz iparraldeko estatuetan, berdin, poliziaren jatorria esan dezakegu esklabo patrullak izan zirela. Bentsat esklabotza dutela oinarri. Bai. Ez salduna izan digute polizia herritarren zerbitzurako eta babeserako sortu zela, ez? Hori beste gauza da erosi dugun edo ez, baina bai, ez. To Serve and Protect leloa oso ezaguna da, berez berriagoa da, 1973an sortu zuen Los Angeleseko poliziak. Uste dut Espainiako serie bat ere bazegon, Servir y Proteger. Izenekoa, Polizia Nazionalak protagonista zituena. Bai, baina, bueno, hemen ikusten da herritarrak edo herritar batzu behintzat jazartzeko eta haien eskubideak urratzeko sortu zirela, ez? Oso dokumentala interesgarria dago Estatu Batuetako poliziaren jatorriaz Power deitzen dana. Bai. Ez du Netflixen dagoela eta argian ere jarriko duzkeraz laizter nik uste. Justo zuk aipatzen ez da. Eta ontan sakontzeko, pues hortxe, aukera, ez? Bai. Aipatu ditugu herritar batzuk, ez? Jakin batzuk, ez? Azal kolore berezia zeukaten herritar batzuk jazartzen zituztela, hau da, Afrikar jatorriko esklabo eta esklaboi beltzez ari gara, baina hasieran egitura haiek esklabo modura ekarritako beltzen kontrara antolatu baziren ere, jomuga imigrante guztien aurka zabalduko zuten gero, eta erakunden eta legeen babesarekin gainera, ez? Eta 20. mende hasieran Europako hegoaldeko immigrazioa mugatzen eta jazartzen hasi ziren, bereziki. Johnson Reed immigrazioa legearen babesean edo, 1924an onartu zuten, eta italiarrak bereziki. Ez que italiarrak, Europagarrak eta txuriak ustez, baina, ez? Bai. Ez, hor mugan daude. Bai, baina, bueno, horre saluzpera bat ere aipatu behar da, irlandarrak. Gara hortan ere irlandarrak desente jazarri zituzten. Asko jontzian. Bai, hori da. Eta gaina goza handia zeukaten. Hori da, gaixuak, orduan, beltzen antzera. Hori da, bai. Azala txuriagoa, ez? Eta gaina patrulla horiek gau esateatzen ziren ez nagusiki, ordena, ez? Bai. Kontua da, Europarrak berehala, ez? Pakian utzi zituzten, eta 1950ko hamarkadatik aurrera, Mexikarren aurka hasi ziren. Gaur arte? Bai. Aurreko hamarkada 1952an Bracero programaren bidez 2 milioi Mexikar eraman zituzten Estatu Batutara lanera. Zergatik, Bigarren Mundu Gerrak, ez, eragin zuelako eskuran falta neko nabarmena, ez? Siendo ya larga la historia de relación fronteriza con los Estados Unidos que a México coloniza con el programa Bracero, la esclavitud moderniza. Año del 42, Segunda Guerra Mundial, se llevaron campesinos, fue decisión oficial para ayudar a los güeros a formar
Bueno, abestiarekin jarraitu ezkero, bera kontatuko digu. Ikusten lanak enduko digula erraz. Bai. Bueno, kontatzen du bezala ez, 42an, 2 milioi mexikarrera eman zituzten, estatu batuen lan egitera. Antzeko ageratu zen pixkat emakumeekin ere, ez? Hau da, ordura arte, etxetik kanpo lan egiten ez zutenak, Bigarren Mundu Gerraren garaian, fabriketan eta lanera, bai. Eta gero, gerra bukatuta zer zuen emakumeekin, Bueno. etxera bueltatu behar zutela, ez? Sukaldera. Gizonak eta horrita, Claro. zin bazuten, ez da? Bai. Eta mexikarrekin zegratu zen? Ba, Mexikora. Bueno. Mexikora. Eta 1954an, Wetback, edo bizkar bustiak operazioaren bidez, langilaiek egozten hasi ziren. Eta soilik lehen urtean, ez, operazioa indarrean egon zen lehen urte hartan, 1 milioi bat mexikar inguru atxilotu zituzten, zehazki mugako patrullak. Orduan mugako patrulla izena zuen horrek, gero 2003an, esan dugun bezala, George Bush semearen administraziopean, aiz sortu zen, eta baina horren aurrekaria mugako patrulla hori zen. Bai. Eta zuk hasieran esan duzun bezala, azken aldian Trumpen Gestapo, ez, ditu izan diote aizi, ez? Horre politologo batek, Cash Moodek esaten du, aiz Trump presidentearen milizia pertsonala bihurtu da, legearen naiz beste segurtasun talde zibil eta militarren gainetik dagoena nazien erregimeneko Gestaporen antzera. Eta ni ez nago oso ados, konparaketa horrekin. Gestaporekin edo milizia pertsonala dela? Konparaketarekin, Trumpen Gestapo, esan dugu ez, Gestapo diskretoagoa zela, eta nire ustez estetikoki asko ze eleganteagoa zela. Gestapo? Bai. Homen naztiak oroar. Aizeko, agenteak Minnesotako izotzetan, ez? Patinatzen ikustea, edo, ez? Hau da, ez dakit, bildurra berdinera egite zuten, baina Gestapo beste elegantzia batekin, ez? Esan genuke... Bai, elegantzia bai. Fascismo gourmeta, ez? Fascismo premiuma. Behin ja fascista izan behar duzu zikera estiloakin, ez? Hori da, bai. Baina, frivolitate honez, taz gain, guztet beste, konparaketa horrek, beste, ez dakit, ez? Beste akats bat daukala, ez? Eta ikusi dugun bilakaerak adierazten du indarkeria arrazista instituzionalizatua, horrela ditu diogu hasieran, ez? Bai. Horren jatorria eta eredua ez dagoela atzerrian eta 20. mendean, ez? Bilatu beharrik. Bai, etxean nahikoa dira. Asko zelenago bilatu behar dela, eta gaina etxe barruan, ez? Estatu batuetan bertan. Eta lehen aipatu dugun Russell Brownek dion moduan, azkenian, aiz oso tradizio estatu batuarra da, ez? Oiturak. Bai, bertako iturak, ez? Hoi eutxi behar omentzaie, eta, ez? Beti, bai. Eta etxe barrua aipatu dugula, eta gure etxea barruan begiratzen badugu. Hemene bai. Bai. Agian zuk, ez dakit, jakingo duzu gehiago garri hori buruz, iaz Irunen segurtasunaren izenean sortutako auzo patrullak ditugu horren adibidez. 03 du bere izena, patrulla irulagunenak, itxuraz bestelakoak, baina poetan argienak, modo maixuna ez daginak, kapamela polizia buruak, biek herritarrak ikaratu, 03 patrulla heldu arte. 03, iria zaintzen ondidaki. Ez dakit zertan dan Irungo auzo patrullaren puntua. Atera, publikoki atera zenetik hortan nahi ziela, salaparta pizka sortu zen, baina esango nuke berdin jarraitu zutela. Egun ez dakit, baina... Bere garaian horren berri azaldu zenen erakundek ez zuten inolako, ez, kezkarik azaldu, udala kisiltasuna aukeratu zuen, erantzun, ez, moduan. Eta Irungo ertzaintzaren ikerketa buruak adierazpen batzuk egin zituen, eta esan zuen, txaleko batzuekin kalera joatea eta Irungo hainbat auzotan paseatu zer gertatzen ari den ikustea, ez da delitu penala, eta administratiboki ere ez du garrantzirik. Pues bueno. Eta gaineratu zuen, poliziaren lagungarri ere izan daitekeela.
ez? Eta nahi horri, ezagit, hartzen diot, 19. mendeko Bostonen kutsua, ez? Edo... Bueno, hori beti izan da, polizia guztien amets ezea, ez? Bai. Aparte alperra diela berez, Bai. pues ja beste batek egiten baduzu lana, 0B. Bai. Eta gainera, hoize, lan gutxia hogin, eta gainera lan zikina. Hori da. Eta, bueno, gaur, ez, akronimo, sigla batzu ezitzen dugunez, niri bukatzeko beste sigla bat ortzait burura, beste akronimo bat, ACAB. ACAB, nola da? All Cops are Bastards. All Cats. Hori da, bersio gordinean da, All Cops are Bastards. Eta bersio harinagoa da, All Cats are Beautiful, ez? Hori da. Polizia guztiak, ez tekun lasan, kabroiak dira. Polizia guztia polita dira, eta katu guztiak dira... Alderantziz. Alderantziz da. Eta katu guztia polita dira. Lau letra eta bi egia universal. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.